ikastetxe honak, ikastetxe txarrak, ikasle honak, ikasle txarrak, ez? Ikasle txarren, duela 20 urte edo lehenago egiten zen bezala, lanbide heziketara zirudien hori, aprobatzea zutenak zijoaztela. Baina uste dut 15 urtera zehatu dutela, ez? 15 urterekin hasi daitezkela lanbide heziketan, DBH gainditzen ez dutena. Honek, ez dakit argait zuk esan dezun hasieran, baino ez da kontradiktorioa pixka bat eskola uztearen datu hori murriztu nahi omen duten lomcerekin, baina beste azterketa eta hain akademizista izan da legea bea, ez dirudi lortuko da nik ez uztea, ez? Ez dakit? Lortuko dute, eta gainera aterako zizkero esanez, euri esker izan dela. Nola lortuko dute begira. Hau ez da soilik txapuza modu bat, azkeneko hamarkadetan egon den ministro txarrak egin da. Hau izan da, eta izaten ari da eraso oso planifikatua. Eta hemen, besteak beste, bilatzen nahi diana da, aberatsen zako hezkuntza kalitatezkoa, eta horretarako dirua aukiko duenak lortuko baitu ikastetxe honenetara journalizatea, eta bestelako hezkuntza bat. Hezkuntza publiko bat, nun langileen seme-alabak, benetako gaitasun bikainak ez bali bai duzte, bestelako bide bat egin behar dituztelako. Besteak beste eta gero sartuko gara eskolako antolakuntzan, ze hori ere garrantzitsua da, ikastetxe publikoek ez dute izango aukera ikastetxeak baztertzeko, baina ikasleak baztertzeko zora printzipioz ikasle denak jaso beharko dituzte, baina ikastetxe ekinpekoak edo pribatuek aukera hori badute. Ez dutelako bernatu behar ikasle guztien hezkuntza. Eta hori ikusten dugu, sailkapen hori ere ikastetxeek egin bedezaketela. Hau da, seguntza duzutako ikaslea, agian ez dute onartu gure ikastetxeetan. Eta balebide ekonomikoak eukita, bestelako ratioak eukiko dituzte ikastetxeetan, bestelako baliabide materialak eta bestelako baliabide personalak eta bar. Hortaz, nola lortuko dute? Hemen bidea delako inzuzen, segregazio goiztiarretik aratago, lortzea ikasle ez gaitasunekoak direnak edo zeltasun gehien dituztenak bidetik baztertzea. Eta hori nola egingo dute? Aipatu da, froga desberdinak egingo zaizkie, hau da, izango da, oztopoz bilakatuko den bilbide bat, eta gainera notaren uneko handi batek markatuko du kurrikulum batetik ezartzen zaiguna eta baita ere froga konkretu batek esaten duena. Bai, DBH-ko titulu ateratzeko beharko delako azkeneko froga hori gainditu eta uneko 40 gehiago balioko du. Eta, klasifikazioetik aratago ikusiko dugula da, zenbait ikasle oso kandidatistak izango dela eta zilera bestelako gauzak kontutan hartuko. Hortaz, 15 urterekin bideak esaten diguna da, zenbait ikasle bideratuko direla oinarrizko lanbidera, oinarrizko lanbide heziketara, bide hori ireki dute. Bide bat gainera hasiera batean planteatzen zela bide ila modura, hau da, horrek ez zuen aukera ematen DBH-ko titulua lortzeko. Gero aldaketak eman dituzte, hartu direlako hori bide gabekeria zala, baina azken finean bide hori hartzen duena, oinarrizko lanbide heziketa bat egiten duena gero oso zaila edukiko du 16 urterekin edo 17 urterekin titulu hori lortzea. Baina zer eskaintzen du lanbide heziketa horrek? Lanbide heziketa horrek eskaintzen duena da oinarrizko lanbide bat ikastea, baina como un certificado profesional, hau da, ez dira titulu akademiko batekin aterako. Ez dira oinarrizko hezkuntzako titulu batekin aterako dira da, con un certificado profesional. Patronal batzuk eta sindikatu batzuk eskaintzen duten gauza bera. Gaude zenbaitek ordu batzuk emateagatik bere ikastaroetan ematen duten un certificado profesional. Horrekin, egongo dire ikasle deixente. Eta ikasle horiek gero ebaluagarriak izango dira PISA frogan? Ez dira ebaluagarriak izango. Ez dira azkeneko PISA frogetan ez dira zanduko. Eta ikasle horiek izan dute frakaso eskolarra? Bukatu dute, egin dute beraien bidea, lortu dute un certificado profesional.
Hortaz, hasiera baten makillaje hori kostengo zain egitea, lehen hezkuntzan eta makillaje zutelako egingo, ez da energia izango, baina demagun 10% bat edo 20% kanporatzen dugunean hezkuntza sistema publikotik eta bidaltzen ditugu hor ofizio bat ikastera 14-15 urterekin, orduan bai DBH-ko eta batez ere batxilergoko notak eta sailkapenak asko hobeak izango dira. Eta gainera, lortuko dute, utzikeri edo goiztian hori saiestea. Aitzakio besterik ez. Eta luzatu nahi baina beste puntu bat ere garrantzitsua izango bizateke, gure ikuspuntutik nola langile klaseari eraso bat suposatzen dio, besteak beste erabakitzen dituztelako edo bilatzen ari direlako bai lanbide heziketaren ildotik zenbait eraso eta merkantilismoa ere hitz egin dezakegu, nola beraiek ni botatzen dut eta gero zer jana barezen asko gustatzen zela irakurtzea beraiek lehenengo aldiz zirriborroan idatzi zutena eta irakurriko zuen bai. Anteproyecto de ley orgánica para la mejora de la calidad educativa. Primero, la educación es el motor que promueve la competitividad de la economía y las cotas de prosperidad de un país. Su nivel educativo determina su capacidad de competir con éxito en la arena internacional y de afrontar los desafíos que se planteen en el futuro. Mejorar el nivel de los ciudadanos en el ámbito educativo supone abrirse las puertas a puestos de trabajo de alta cualificación, lo que representa una apuesta por el crecimiento económico y por conseguir ventajas competitivas en el mercado global. Hau da, hezkuntza lege batean esaten den lehenengo gauza. Eta gero, en la esfera individual,